azken korte horretara iritsi ez izana, ba, ba bueno, ba, usten digula alako e, zapore, e, ez dakit ba, e, gazia edo, ez? baino ez da hori, hainbeste, e, dut, aldarrikatu behar dugula dela hain zuzen ere egindako lana, lortutako arrabotsa eta Euskal Zinemagintzak, kasu honetan, Gipuzkoako Zinemagintzak e, e, eduki duen islada internazionala eta eduki duen e, e, kalitatezko Eh, Ordezcarizzaoríes. Jamás una película eh, de factura guipuzcoana, de factura vasca había llegado tan lejos eh, en lo que es la proyección internacional. ¿no? Mm, es una película que ha sido alabada y reconocida mm, por crítica y por público, cargada de sensibilidad, cargada de inteligencia, cargada de belleza, que ha entrado en un lenguaje y en unas, eh, digamos, en unos universos eh, cinematográficos, pues eh, muy, interesantes, mm. quizás saliendo de temas recurrentes que históricamente pues han, han sido más específicos en el cine vasco y creemos que es necesario reivindicar y, y bueno, pues reconocer esa, esa, esa labor. Loreako lantaliari gure eskerronaldiazi nahi diogu, erakunde aitortza, eta honekan batera, Aipatu, ba, denizikai esan bezala, e, pelikularen promozioaren e, inguruan em, ba, izo esko lana eginda e, egin dutela azkenengo hilabete hauetan estatu batuetan ezta promozio komunikazio eta publizitate e, ikaragarria egin dute e, guzti hori ere e, e gastu horien guzti hori e, laguntzeko Ba, berrogin mila euroko diu laguntza ematea erabaki du gobernu kontseiluak. Uletzen dugu, eh, azkenean ez bakarrik eh, pelikula baten promoziorako, baizik eta ulertzen dugu gastuen artean badagoela, baita eh, Gipuzkoako markaren horrelako bultzada berezi bat. Pelikula bat da, baino atzetik eh, industria badago, eh, marka bat, eh, Euskadi marka Euske, euskera eta hori da pizkat eh, lortu dugu zabaltzea, ba estatu batuetan eta oskarretan, ez?